Eskerrik asko Nerea, eta egunon guztioi, eskerrik asko tortzagatik. Diozun bezala, etxe bizitzarena Nafarroan ere, arazo, kezka eta erronka nagusinetakoa da. Eta Nafarroan ere, beste toki askotan bezala, etxe bizitza, merkatuaren logikaren arabera garatu da azken hamarkadetan, eta horrek ondorioak ditu, ondorio latzak eta pairatzen ari garenak. Ezagutzen nazuenak, badakizue datuak esatea gustatzen zaitela, datuek askotan egoera azaltzeko asko balio duelako, beraz, orain ere, zenbait datu eman nahi dizkizuet. Hasteko, eta aipatu duzu bezala zuk ere bai, etxe bizitzaren prezioak errekorretan daude. Eta igotzen ari dira, soldatak igotzen ari direna, baino asko ere gehiago. Bai salmentetan eta bai alokairuan. Esate baterako, salmentari dagokionean, 1985 urtetik 2025 urtera, etxe bizitzen salmenten prezioa bataz beste 276 igo da. Eta soldatak aldiz, aldi berean, 101. Hau da, etxe bizitzen salmenten prezioa igo da, gutxi gora bera, ia 3 aldiz soldatenakin alderatuta. Eta horrek sortzen duena da, jende askok ezin duela etxe bizitza erosi, eta azken urtetan ikusten ari garen bezala, jende askok jo behar du alokairura. Baina alokairuarekin ere gertatzen ari da? Berdina. Hor ere, errentistek eta funts putreek oso argi ikusi dute negozio oso errentagarria dutela, eta beraz alokairuen prezioak ere gora eta gora doaz. Azken urtetan, bataz beste, soldatak igotzen direnaren bikoitza igotzen ari dira ere alokairuak. Eta kaso batzuetan ere askoz gehiago. Adibide bezala, hemen Nafarroan gaudela, baztanen 5 urtetan alokairuen prezioak igo dira 128, esate ere kosta egiten da, izugarrizko igoera izaten ari delako. Eta ondorioz, aberastasuna gero eta gehiago pilatzen ari da esku gutxitan. Eta hemen ere beste datu bat, Nafarroan gaur egun, edukitzaile handiek eta funts putrek alokairu parkearen 30% kontrolatzen dute. Eta urtetik urtera, portzentai hau ere, handitzen ari da. Ondorioz, ere bai, etxe bizitza politikak ere eragina du lurralde orekan. Eta lurralde orekan ere badaude datu batzuk oso esanguratsuak direnak. Adibidez, populazioaren 40% bizigaren eremu zabalean, landa eremuan, etxe bizitza babes ofizialeko etxe bizitza publikoaren sustapena 10% baina gutxago da. Eta honek ere lurralde arrakala horretan eragiten du zuzenean eta despopulazioaren prozesu hori azkartzen du. Nastaten arabera, etxe bizitza hautsak eta bigarren erabilerako etxe bizitzak Nafarroan bataz beste 20%tik gora dago. Baina berriz ere, despopulatutako gunetara joten baldin bagara, 40%tik gorako datuak ere badaude. Beraz, lehen aipatzen zen bezala, funtzio sozial hori ez da bermatzen. Eta Nafarroan ere, milaka dira etxe bizitzak jenderik gabe eta funtzio sozial hori betetzen ez dutenak. Eta bai, Nafarroan, tentsiopeko guneak izendatu dira, iaz izendatu ziren, hain zuzen ere, baina hemen ere badaude hankamotz gelditu diren gauza asko. Alde batetik, landa eremua kanpo geratu da. Nafarroako populazioaren 32% eta udal guztien 82%, babes horretatik kanpo geratu da. Eta bestetik, iaz izendapen hori egin zenetik, Nafarroan aldi baterako alokairu kontratuak ikaragarrian ditu dira. Nafarroan batez beste bikoiztu egin dira, eta Iruñan hirukoiztu egin dira. Hau da, prezioen mugei iruzurra egiteko saiakera horiek biderkatzen ari dira. Eta datu guzti hauek ondorio argi batera garamatza. Eta da, etxe bizitzaren merkatuak huts egin duela eta politika publikoen garaia dela. Baina dena ez dira albiste txarrak, badugu albiste on bat ere, eta da, gaur egun imposiblea dena, posible egin ahal dugula. Eta lehen Nereak esan duen bezala, badugu programa estrategiko bat, badigutugu neurri zehatzak, eta proposatzen duguna da paradigma aldaketa bat. Y sí, tenemos una hoja de ruta muy clara, tenemos un programa estratégico que se presentó esta misma semana, el lunes, en Bilbo, y hoy presentamos aquí este decálogo de vivienda para Nafarroa, que es un documento que se alinea totalmente con ese programa estratégico, por tanto tiene una dirección muy clara, tiene una perspectiva de tiempo de 5 años
y así nos alejamos un poco de ese cortoplacismo al que nos tienen acostumbrados y acostumbradas últimamente. Es un documento que propone las 10 principales medidas que pensamos que se deberían de impulsar en Nafarroa, aunque no son las únicas, porque también, como os ha dicho, y siempre decimos, en materia de vivienda habría que implementar muchas medidas en diferentes niveles administrativos y sostenidas en el tiempo. Pero estas son las 10 primeras o principales medidas que pensamos que se deberían de implementar aquí en Nafarroa. Y, por último, este formato no es casualidad tampoco, porque esto es una herramienta que ha sido pensada para la gente y en la gente. Y por eso este tríptico, este documento, se va a buzonear a todas y cada una de las viviendas de Nafarroa. Programa estrategikoa beraz ez da abstrakzio hutsa, badu lurreratze bat. Eta gaur aurkezten dugun dekalogo hau ere ez da neurri solten multzo bat, badu lotura bat estrategia orokor horrekin. Edo beste modu batera esan da, estrategia politiko beraren konkrezio praktikoa da gaur hemen aurkezten dugun dekalogo hau. Neurri zehatzekin, neurri egingarriekin, baina baita ere neurri anbiziotsuekin. Eta gainera, lehen esan den bezala ere bai, Nafarroatik eta Nafarroara pentsatutakoak. Eta zer dio dekalogoak, horren beste aipatzen ari garen dekalogo honek? Batetik, etxebizitzen prezioak mugatu behar direla esaten dugu. Lehen aipatu den bezala ere, espekulazio logika hori gainditzeko, etxebizitzaren merkatua publikoki esku hartu behar da. Eta gainera egin behar da Nafarroa osoan, hori da proposatzen duguna. Zeren ez da Nafarroa osoan mugatzen, eta arazoa orokorra baldin bada, erantzuna ere orokorra eta integrala izan barra du. Bigarren neurria da, alokairuzko parke publikoa handitu behar dela. Etxebizitza parke publiko handi batek, etxebizitzaren merkatuaren prezioak egonkortu egiten ditu. Eta hori ikusi dugu, Europako hainbat herrialdetan adibidez, hori gertatzen da. Eta hemen ere hori nahi dugu. Eta horretarako behar dena da, inbertsio asko handiagoa eta behar da estrategia argi bat. Eta gu proposatzen duguna da, datozen 5 urteetan, alokairu publiko eta regulatuko 22.000 etxebizitza sortzea. Aztertua dugu, posible da eta egin alda. Borondate politikoa baldin badago, ambizioa baldin badago, egingarria da. Bestetik etxe hutsak mobilizatu behar dira. Funtzio sozial hori bermatu behar da. Eta dena ezin da konpondu obariekin edo bonifikazioekin. Etxebizitza hutsen zerga ere orokortu behar da eta hori ere aplikatu behar da. Bestetik, iruzurrak, mekanismoak handitu behar dira. Maizterren eskubideak bermatzeko, jendearen eskubideak bermatzeko, administrazio publikoek badute egin behar bat, badute ardura bat. Onartu diren lege eta arau horiek betetzen direla bermatu behar dute. Eta horregatik proposatzen duguna da ikuskaritza eta bitartekaritza zerbitzuak indartzea. Eta hemen ere badago beste datu bat oso esanguratsua, eta da Nafarroako etxebizitza departamentuan ikuskari bakarra dagoela. Eta abendura arte ez zegoen bat bera ere. Beraz, ezinezkoa da etxebizitzaren merkatuan esku hartzea, eta onartzen diren arau guzti horiek betetzen direla bermatzea ez badago bitartekorik. Bestetik despopulazioari aurre egin behar zaio. Etxebizitza politikak hiriguneetatik haratago diseinatu eta garatu behar dira. Eta iruditzen zaigu etxebizitza politika ere elementu oso garrantzitsua izan daitekeela despopulazioari aurre egiteko. Eta horregatik lurralde arrakalatik lurralde orekara salto egin beharko genuke. Beste neurri bat da, larrialdi sozialei ere erantzun behar zaiela. Etxegabetzen aurretiazko detekzio sistemak garatu behar dira. Kaleratzen aurkako protokoloak garatu behar dira. Eta pobrezia egoeran dagoen jendeari laguntza sozialak eta bono termikoak handitu behar zaizkien. Madrilen ere aldarrikatu eta negoziatu izan den bezalaxe. Y también proponemos que paguen más quienes más tienen. Es necesario, es imprescindible implementar una política fiscal justa y progresiva. Se tiene que castigar la especulación, se tienen que aumentar los impuestos a las viviendas turísticas, se tienen que aumentar progresivamente también los impuestos en la compra de la vivienda a partir de la tercera vivienda. Y, por otro lado, también se tienen que aplicar bonificaciones a aquellas personas que ofrezcan alquileres a largo plazo y a un precio asequible. Porque sí, es verdad que hace falta más viviendas, pero sobre todo lo que sobra son buitres. Y hay que priorizar la rehabilitación.
porque desde un punto de vista ecosocial es imprescindible priorizar la actuación en las áreas ya urbanizadas. Hay que aumentar también las subvenciones a la rehabilitación. Hay que aumentar también las ayudas a la integración de las energías renovables en las viviendas. Y ya voy terminando. Hay que agilizar la burocracia, siempre sin perjuicio al control y a las garantías públicas. Pensamos que las administraciones se tienen que coordinar mejor, que tienen que intercambiar los datos mejor. Por eso proponemos una ventanilla única en materia de vivienda y siempre, como he dicho, sin pérdida en cuanto al control y las garantías públicas. Y por último, pensamos que hay que compartir los proyectos de éxito, porque se está trabajando mucho a nivel municipal, hay muchos proyectos de éxito, hay muchos proyectos muy interesantes y pensamos que es importante recopilar, compartir y, en la medida de lo posible también, replicar esos proyectos en otros municipios. Y es que no partimos de cero. Muchas de estas cuestiones ya se están trabajando en las entidades locales, como pronto nos dirán Xavi y José. Y lo que se pretende con este programa estratégico, lo que se pretende con este decálogo, es coordinar, es impulsar este tipo de políticas que ya se están desarrollando y elevarlas a una estrategia ambiciosa de país. Eta horregatik guztiagatik eta tokiko entitateetan egiten ari diren lana azaltzeko eta ikuspegi hori azaltzeko hementxe dugu gurekin, Nafarroako Udala eta Kontzejoen Federazioko lehendakaria den Xabi Alkoaz Andueza.